uste hau dela oso garrantzitsua, ikustea nola herriak daukan aukera bat adierazteko bere nahia eta esekitzeko behingoz euskal preso politikoen eskubideak errespetatuak izan ditzan, izan dadila, eta hori, hasteko gaixolarriak askatzea, errespetatuta kanpoan dauzenak etxea ekartzea, atzerren dauzenak Espainia eta Frantzian etxea ekartzea, eta azkenik hori, behin betiko lortzea hemen pake bat edo olako giro batez Euskal Herria erekitzeko. Gututa gaude eta emozionatuta, baina. Eta nola esaten da laguntza edo solidaridad handia daukagu, baina hori grezen da, el gobierno español ez da mobitzen ezerrez, eta, bueno, kezkatuta gaude. Nire arreba bizirekin bizi da, barruan, bai. Pues muy apoyada, con ganas de... Necesitamos que estén todos en general aquí, los necesitamos aquí. Jente asko egoten bada, kriston postasune. Ze azken baten, ni bai esango neuke gauza bat. Ez doia galderarekin, baina peperi esango neuke gauza bat. A ber, sufrimientu egon bada eta egon da, sufrimientue, eskuetan deko zue amaitzeko. Eta uste dut, gure presuek deukiela eskubidea etxien egoteko. Etxien, bintxet Euskal Herri zen. Eta peperi hori, aprobetxizu eta nahi bozu sufrimientue amaitxie eskuetan deko zue. Postasun handia. Bai, hori bakarrik. Bueno, onkituta, hainbeste jende eta hainbeste hori, onkituta. Oso pozik. Eta oso emozionatuta. Emozio oso handia, jende pilo bat ikusten da, eta berotasuna sentitzen da, palpatzen da, ez? Bueno, jende asko dagola, eta horrek poza handia ematen digu, eta, aurrea jarraitzeko gogua, eta hau konpondu beharra oso argia da, eta, espero dugu, ea azken urtean gertatu ez den bezala, gauza konpontzen dira datorren urte hontan, eta, jende guztionen indarrakin eta, gauza hobera di joan, pixkanaka. Hau dena holako lausatuko da poza handia. Baina, bestaldetik pena handi bat hola ibili berra, furgonen historio honekin toi dena, baina, Izugarrizko poza eta indarra handiz. Eta espero dugu hemendik aurrera ere deno segitzea lanean presoak askatu arte. Espero dugu ez ez. Indarrez betetzen naizela. Indarrez bete? Indarrez, bai. Eta hori guretzat, senidentzat egan nahi du, gure presoak ez direla, gaztagileak, militanteak direla. Hombre, hemen indarra sentitzen da honik. Guzita zenbat autobus etorri dien herrizetatik eta autonomia ikuskalia guzita zelan dauen, indarra aurrera jarraitzeko gure zenidien eskubideen aldeko borrokan. Pues un orgullo y una gran satisfacción. Esto es emocionante. Una alegría y una emoción que no sé si voy a vivir mucho más.